Bueno, holaxe, hasiko txorien ez, barrezka? Kaixo, txorienetarro, kaixo Euskal Herria, hemen txedauko zigor, iturrita taldekideekin eta barrezka, beti txorieneko ofizinan umore finakin gabiz, umore honakin. Lanean ondo egotean, lan toki batean guztu egotean, garrantzi, bak ez ordean hori, relazio ona, benetan. Hori euneko 60 da, ero bestea da soldata. Beitu, hemen, ordaintzen bostie leku baten, €1.000 gehiago, nik txorien jarraituko nagoen, hemen dauen umore honagatik. €1.000, ostra. Zenbakiak itxan, gunez pentsatzen. Ez jakunez hori etorriko, edo aukera hori, ez tozen ez emondo, hemen jarraitzuko eta posposik gainera, erreztago esuak eitzen egunero. Gaurkuan nik ekartza dutzuet tarta gazi bat, ez da kix bat izango, normalian nolan kixak izaten die edo budinak edo, gaurkuan izango da tarta bat, italian tarta di carciofi. Carciofi, bai, alkatxofa, orburua. Alkatxofa tarta. Eta horretarako ingot, ore bat, olioakin, irinakin eta urakin, gero betegarria, bango da, bakarrik 3 osagaiekin. Eta azkenik ingot, lagungarri bezala zerbitzatzeko, entxaladatxo bat. Oso, ondo? Kontako zut? Bai, mesedez. Errezeta? Carciofiak nola iten diren jakiteko irrikitan, no? Oadoz. Engoitxuguna da, orburuak garbitxu bixozak lortzeko eta horrek xafla finetan moztu. Olixotan frigitxu, zu bizian lehengo da gero, zu motelian eta horrek utziko itxugu osten. Bitxartian gopor baten irina, gatza eta olibalioa gehitxu, egurrezko koiara batekin lehenengo nahasi edo robot baten, eta ura gutxinaka gehitxu. Horia blau bolatxotan zatitxuko eta pausatzen utziko ordu bat. Orburuak hotz dauzenean, rikota gaza eta permasenoakin nahasiko ditugu, ore bolatxuak arrabolaz batekin zabaldu, 2 ore molde baten jarri oinarri bezala, gero betegarriakin bete eta beste 2 oreekin itxi. Olixuakin margotu, 30 minutuz 180 gradutara eta azkenekin gau entxalada bat, errukulakin, tomate olehorrakin, tipula moreakin eta aragia potxo batekin. Eta, intxaurrago bai baditut hemen, ze atzo makatzei jarri notzen olan gainetik, eta orduan, makatzak betartian. Eta hau, zezina. Bai, aragi lehorra. Hori da, aragi lehorra holan ketua da, niri asko gustatzen jatena. Eta hori, orburu tarta. Nik ez da probau, normalian hori, kixak eta itxendien ore auskorrakin, ore auskorrak eramaten dau gurina, eta arrautza bebai, eta orduan da, askoz koipetxu haua, eta hau da oso simplia. Irina, olioa eta ura bakarrik, eta gatza. Egia esan, holan, neurria gainera ikusita dauka itxura asko, tutuak egin dituenak hemen, tutu frigituak kremaz beteak, azkenean ura beharrean, esnea eta ura, eta olioa barkatu, eta izaten da neurri berdinean. Olioa eta esnea neurri berdinean, eta bestean berdina, irinakin astuta eta bada olako olio irin bat, ero esan ezagun, eta horren itxura hartzen dio. Izan lehike, igual horren antzera izatea, eta gero, beste berezitasun bat, kixak, normalian aukitzen dago arrautza, eta esne gaina, holan bere betegarri bezala, eta kasu honetan ez totzau arrautzari jarriko, bakarrik hau rikota gazta, eta, parmesano apurtxo bat, zaporia altzatzeko. Baina, beste ez dauka holan, ez dauka arrautzik dana biltzeko. Izango zen gehiago, empanadilla baten betegarrixa, kix batena baino. Bale, nik betu rikotakin hasi baino lehen hau. Bai? Abestia guroso? Ez. Mikrofonu hartu dut ikusten da. Hori da, orburuak telebistarekin zer dauka, berdina zer daukatea. Mikrofonua esan bizen nion. Bai. Bai. Hemen, telebistan munduan, gure kamaragila eta egoten dienez, kanpoan juten dienean, ez da notizio bat ero dagonean, uoldeak egon direla, ero ez da izer, beti esate dute, zer, alkatxofa hartu duzu? Horre, audioko teknikariak joneko lan esaten dut, bai, eta hola ditzen dute, alkatxofa ditzen dute, orburua. Eta hori da, egia esan berizitasuna badauka, eta nik hemendik elkarrezketa dini aldizut. Alkatxofa bestotzi deitzen dutxako... Baita, alkatxofa deitzen zaio dutxakoek. Zenbat joku ematen dute hauek, Orburuek ez da? Kontua da, orburua jateko beto daudela, bestelako gure lanean guk finagoa dauzkagu, alkatxofa finagoak, hemen gure arpegian. Aurrekuan nire kuadriako iratin alabak laiak, ikusi euskun telebistan, eta galdetuztan, ama, zauka Patrik hor, dauka zauri bat, esaten ez, mikrofonua da.
Bai, mikrofonoa eta honi esker aitzen gaituzue guri. Bestela, zaila izango zen, ni inoiz tokatu zait, eitea olako showcooking bat, eta, bueno, jende askoren aurrean, eta alkatxofa batekin, da nizte, nahiago buiaka hasi, nola ingo labanakin moztu gola, ero ezin da, askotan sukaldean bi eskua behar ditu, eta orduan, nahiago pixkat altu hitzegin eta atzekoak entzuteko, ero bestela etorri, gerturatu danakona. Bat ez bet showcooking baten, eta norbaite erakutzen, etxian, askotan igual umia daukotzu altzuan, koiera bat, esku batekin lan itxe baukeria dau. Gure etxean, irudia askotan da. Bai, ez, erosizu, bai, bale. Bakizu gauza dauela, manos librea. Bai, ez da ondo beltzute, ni asko mugitzen nahi zukalde guztian zehar. Eta, ez ezan, momentu bat, zaudela, oskailuan behiratzen zerbait, eta atzetik zer? Manos libreak ez dizu entzuten. Hemen ikusten dozue, orburuek, hemen txebeitu lau itxeko, bost bihotz lortzeko, eta ondikan honek ez die bihotzak, ze ondikan honek geixo garbitzu bideen, zenbat, arrasto da zenbat, osto. Horretako, badau, zueko lan begibiztan igual, ikusteko espasarie gai, holan zenbat osto atara da, zenbat geruza, badau truko balden, gurean ikusi nagoena, jendeak itxe itxuna da, dana egosi, hau lan bere hortan egosi, 25 minutu edo 30 minutu, eta gero itxotzak kendu da, hor bai igual eskuekin da ikusten dela hobeto. Bai, denbora gehiago egosi. Nik beti da Nikolan izan dut, bideoxotzak kendu labanakin, bere zoitxutan hau. Eta eskuak be, iluntzen die. Jende, bai. Asko erabili behar baituzu orburuak asko garbitzeko, olako, eta kardua eta baita, hor komeni da guante batzuk jartzea, latezekuak ero olakoak, bestela gero garbitzeko, limoiakin igurtzi eskero, azido batekin ondo garbitzen. Beratzi alekin be, eskuak eskarra. Gero limoia badespada, rikota gazta erabiliko berrezeta hontan, rikota berez gaztanbera erreraz rekeson esaten dana, eta rikota, azkenean, izenak berak esaten du, birritan egositako, azkenean hiken dutena da, beste kastaba batzuetatik, ateratzen den gasura, sueroa ero, hori berriro irekiten dute, eta hortik ateratzen da, gazta hau, Beraz, guretzako izango zen gehiago gaztanbera bat, eta, koipe gutxia dozka, gaztanbera daukana, proteina aldetik eta aberatza badira, eta egia da gure, ez da, egun emat errezeta hoitea nahi baduzu edo zein errezeta non rikota gazta gertzen dan, eta ez duzu aurkitzen zuen inguruan rikota, gaztanbera hemen Euskal Herrian errexagoa da aurkitzen, baina urtsuagoa da. Gaztanberak ezeagoa da, orduan, pixkat nik lehortzen utziko nuke trapu batean, ero pixkat ezetasuna, ero trapu batean sartu eta estutu pixkat eta ezetasuna kendu. Zerrikota bada krematxua eta errezeta batzuetan gaztemerakin ez da ondo beratzen. Edo igual, soberan aukitzen bazu, kafiak eta saltzen da bena filtrotan. Horre, kafien filtro bebai oso nadie, hori gaztak eta jogurrak eta bebai hor aldozu esartu baulako gaztak krematxu bat itxeko, azkenen hori urak entzeko. Galtzerri batek ematen dio, zapore ez dio emango ino, solako galtzerri ni guri benetan jogur greziarrak nola prestatu Euskal Herrian erakutsi zigun, Grezian egon ginenean, Rodasen egon ginenean, jogur greziarrak handi saltzen dituztenak horrek esne gaina botatzen diote eta krematxua dira esne gaina botatzen dira. Zuk hartu behar duzu, jogur natural bat, betikoa, ona dana, zure bikoteari, honek mediak kendu, eta sartuan, eta gau osua utzi zintzilik, eta handi tantaka kajungoa, eta hurrengo egunean izango duzu, jogur, krematxua, eta, mediak. Krematxua eta apur bat. Ez horre, erdi bromatan esaten zuen, baina, olako iragazki fin bat, lehenko kafian iragazkia betikoa, kafia iragazteko erabiltzen ziren, telasko iragazki baten, jartzen duzue gau guztia jogur pare bat ero, 3 ero 4, eta hurrengo honean ikusiko zuez zenbat ur daukan azpian, eta gainekoa ze krematxu geratu dan, eta txorien egin du behin baino gehiagotan, eta emaitza benetan zoragarria da, eta ez dauka zer ikusirik, saltzen dituzten jogur krematxuekin. Hemen jarraitzen dugu, gure horburuak eta, garbitzen, lehengo ostuak, gero inditzu dana da, bustanak bebai kendu, eta ontsi hasiko naz, laban txikitxo batekin, honek, ondartxuak eta, bebai, izkinak eta, ondo garbitzen. Gero lan bukatzeko, izango da. Hemen dikolan,
dau, berde argixa orantxuritsua eta berde ilunaua. Erditxik edo, mosketa bat emon, labana handi batekin, eta hau izango zen, geratzen dan bixotza. Hemen ikusten bozu ebe bai, badauela holan ostoren bat, oso berdia dana, edo oso gogorra dabora, bai, aldo zueken du da, geratzen zarie, Eta hauek ero, frejituta doa xerretan, ez? Hori da, oso hemen txe. Bueno, nik orain azterketa bat imarezu. Ere. Irin ezberdinak. Bale. Zerrenda. Ze txitxirioan... Bale, amabi ero haber botaten ditugu. Amabi? Amabi. Arto beltza. Bat, txitxirioa bi. Bai. Artoana arraroa da? Artoana ez tozu esan, irin ezberdinak. Bale, zauztasunez arraroak. Ez ezberdinak, amabi nahita ezagunenak hartuta. Gariana bebai, ez? Lau, ez. Espeltana? Espeltana, bai, bada, oiten da, espelta irina, bai. Hor garien artean sartuko genuke, venga, espelta, bost. Bai. Venga. Tik, denbora joaten da, Ai, ez dakit. Alberto, ez da hortik. Ez erakutsi hori, ez du barrio. Komodin horrek, ez da hortik. Almendra. 6, oso ondo. Koko birrindua. Baita, koko irina badao. 7. Yuka. 8. Denbora, 10 segundu faltaria. 10 segundotan ez dut atarako. Venga, berro eta 10 segundu. Besta, denbora nahi. Sekaleana, oloarena. Bai, txitxirioana esan dut, orduan, bai, dilistana, ez? Dilistana, bai. Hor dauzkau pilo bat, algarrobana, gaztainan irina ere badaukagu, eta baitugu baita sekaleana, garagarrana, arrozana, baina guzti horiek inoiz entzunde izango zen dituen, naiz eta etxean normalian, gariarena izaten den, gehien erabiltzen duen. Bai. Gaur, natorkizu, olako gari berezi, baina benetan bereziekin. Horre baino berezi xauak. Bueno, kilker irina, gure etxean txirri-txirri zan aizingo zan. Baina hori saltzen da. Kilker irina saltzen da, proteina asko dauka, koipe gutxi, ekoizpen erraza, eta oitzen junberko garen, ez dakit, leku ematen saltzen dute, ja badakit bintzat baimena eman dutela, hemen saltzeko, eta kilkerrena badukau. Nik notizietan entzun da, baina holan, ez dakit saltzen dela, ez dut ezagutu. Bueno, osatzen dutxo bai, kaltzioa, burdina, gero B12 vitamina, baina, arraroa badauzkagu, zizare irina. Bai, ama. Bai. Oin, somorrotan hasi bizara oso. Markinako Leaktirker zentroan, ja ekoizten ari dira zizare irina, eta, baimena baldin badaukate, izango da, eta etorkizuna daukarak, bestela jenteak hemen ez da azten, zizare irina egingo du, eta milioia botako itu hortik komuneti bera, ez. Nik uste otor, zerbait dakitelako, orduan, inbertsioan egin badute. Batzutan ez da dauz, zen necesidade. Eta, eskorpioen irina iteko? Eskorpio irina ere badao. Eta hau egiten dituzte, lehortzen usten dituz, gero eotu, eta antza, otarra izkir zapore omen dauka. Horrek dien maltzurrekin, niri berdin jat. Eta edo dau, beste bat, tenebrio molitor irina, eta hau de beste zizare bat eida. Eta, kontua da, lehen esan ditugun batzuk, oloarena, eta sekalearenak, eta artobeltzarenak, eta esango zen, zer da hori, ez? Horreintik gauza arraroak ere badaude, eta, agian oitzen junberko garen, ez? Duela, ez da, gure amaman da garaian da, ez? Zure amamak eta bukaur oso ohiko ditugun gauza batzuk, rikota gazta, zer da hori? Hori, zer, eta zenbat, txia, ez dakit, edozein zereal ekarri txustenako gaur egun modan daudenak, gure aitik eta mamak, aiton amonek esango zuen, horrek zer dien, nok ekartzen ditu horiek handik ona? Lehen ez dakit zehingo zabien, lehen ez dakit, hainbeste igual intolerantzia etzauzen edo, baina, ez dakit. Dena, gaur egun dara maun bizimodua, ez dakit... Lehen zauen gari irina, harto irina, eta jazta. Gentiak eukiko zuen, berantzako bat erolan pixkat, berako daukat, eta... Txitxirio irina Andaluzien eta zauen, hori, gauzak eta frigitzeko. Baina, listo. Kontua da, ondo elikatzea garrantzitsua dela, bizitza honetan, baina bakarrik dena ez da, ondo elikatuta zuen honan zara, munduko hobekin elikatu da pertsona izatea, dana osasuntxu jan eta ez da izan, baina hor emozioak ere garrantzia handia daukate, eta ze garrantzitsua dan,
hemen askotan esaten da, konpainia honian da jatia... Txorienen egotia, ez? Azkenean bai, ondo inguratuta egotia. Familikoak, lagunekin jatea, jenteak hori, zuk eukin alduzu hemen, askotan esan du, munduko errezeta oberena, baina bakarrik hor, etxian, olako zerbait jatea, jatetxe batien zu bakarrik hori jatea, haze tristura. Bitu, gero, hitzeiten honek pikadan inguruen da hitzein du honek jatetxeak eta txilekoak eta taska hauek eta askotan hobeto dalako taska batean jatea dilista batzuk, gero txampiñoi naski bat, konpainia hondian, munduko jatetxe oberenean kabiarra jatea baino, ez? Bueno, noixian behin eskertzen da, edo bakoitzak eskertzen badau, bakarrik egotia, baina hori da, bakoitzak aukeratutako, ez? Ni gisa da, hemen, igual txorienen jende askokin egoten naz. Gero igual, ez dakit, igual asteburu bat aukidotolan oso soziala, lagunekin, senarrakin be kanpuen afaldu, ez da? Da horan, gustatzen jan noixian behin be bai, gauzin biozu eta behitxu gaur, martitzena da, ez dakit, oporrak dauzkat, eta ez dut inbio, nik bakarrik janbiot, eta nik bakarrik jonaz kafi hartzera, da guztegat, noixan behin konpainiona eskartzen dut, baina, ontxe, orburuetara goiezela, hemen behitxu, xafla finetan goiez mostera, holan, bihotzetatik hartuta, ja, ilunduta dauz, ikusten duzuen nire besuak, nire, holan, eskuebe bai, eta, holan, puntatik hartuta, holan, xafla, bueno, finak be, ez da faltan, eta ikusten duzue, honek atarateko, zenbat osto, da zenbat... Bai. Eta gero dena konprimituko dugu olako pastetxo batean. Hori da. Hau da. Beraz, batzuk esango da, jota, merezi dago hainbeste lan, horregatik, bai, merezi da. Zeratik ez. Ez taldekide bat dugu justo, gauzak itxe ditxugunean, esaten dagoela, horrek lan asko dauka. Bai, klasiko handi bat. Ez alde hori klasiko handi bat da, txorieneko errezeten euneko 80-90 bera lan handi bat. Bueno, berak eskertzen ditu. Bueno, osasunearekin jarraituz, nik beti, olako albisteak irakurtzen ditu danean, esateko, mundua, jendia erotuta dago. Bakizue, bueno, gaur egun danok, lehen garai batean, esan behar dut lehen garai batean, ze antzak gaur egunez, lehen garai batean, bakoitzai tokatzen zitzaion begien kolorea hori zeukan, eta... Bai. Oin lentilla, kolorezko lentillak eta... Ez. Oin badago aukera, operazio bat egin, hau da, zure begian, eta kolore aldatzen dizutela. Bai, zera? Bai. Bello, horre bakuntza bat iten dizute, eta aukera hau zure begien kolore aldatu iten dizutela. Nik txorieneko esaldi hori, merezi dau, hainbeste gauza, merezi dau, txorienen galtzeuskuna, merezi dau hainbeste lan erresta baterako, da nik esango nahen, merezi dau, operazio bat eitxia, horrek daukan arrisku danakin bakarrik, begiko koloria aldatzeko, ez dala? Oftalmologoek esan dute, ez dala bat ere seguro, arriskua dauzkala, 0,2ko, 0,1ko arriskua baldima dago, gero zerbait gertatzeko, eta bizta erdi galtzeko, eske burutik ez dut ulertzen. Jendeak egiten ari dana hogeiena begi urdainak eskatzen dute, pertsonen munduan euneko 8 baino ez daukate begi urdinak, bi nire etxean dauzkat, mokordo begi urdainekin nire etxean dauzkat. Eta ez daude operatuta. Eta, marroiak izango bazituzten, marroiekin jarraituko zuten, zeniri gomendio eskatuko balidakete. Hartu eta, begi urdinak jarri bat jo. Eta tontak erixa baldin badukazu, horre lentillak eta badauz, jarri zu lentilla baina. Ja, bitu, nire hori, lentilla hori jartzea beldurra emango zidan, eta ez dakik ero segurua diren, nik ja horrek jartzea beldurra emango liade. Baina ja hartu, zepa dago jende bat, nik laguna dauzkat, beta horrekoak erabilizan dituztena beti, eta hori badago hori operazio bat, hartu, eta kendu kentzeko aukera hori, ez? Bueno, hori ni beldurra handia ematen ditegia, esazen edo zuzate, hor begian ibiltzea, hori ulertu nezake, beta horrekoekin, ero beti lentillakin ibili beharrean, hori kentzeko aukera daukazula. Baina hortik, kontu estetiko bat, azkenean da kontu estetiko bat, eta batek azaldu aldu esenik, esaten, hau, ez dakit, aktorea zara, ero modelo bat zara, ero ez dakit, zure bizitza ataratzen duzu, zure irudiaren gandik. Agian, uler nezake, baina ez zen buruan sartzen. Ja. Ez zen buruan sartzen, pentsakero, itxugeratu azela. Bai, eta nik gainera entzunotena da, ezin dozulasuk begixak marroiak auki, eta bat batean urdinak bihurtu baizik, eta itxenotzuena da, zure koloria,
argitxu bezala, hau da, nik aukitzen baditzut marroiak, ingoztiolan, marroi berdeska oran argitxu. Argitxu, baina ez urdin... Ez, hori da, urdin kolori ezin dotzuela eman, baina igual, asmatuko zabien gauza honek berrixak. Horburuak, ez dago egura urdinak izatea, eurak berdia dira, posi dauz berdiak izaten, hemen apurtxo bat ja gorrituta dauz, marroiska, urre koloria badabi sartzen, eta errezeta honetarako, nik normalean itxaitxutanean, honek txip antzerakoak segustaten jat, bitxu, hau adibidez, txip moduan, saltza batekin zerbitzatzia. Horretako izango zen, zu bizian, 5 minutu itxia, 10 edo eskatzen dotzunak. Baina errezeta horretarako nahi duguna da, ontxe zu bizian, 5 minutu edo egon, eta gero, zu motelian, utziko tzaue bai, hori, kosinatzen, karamelizatzen... Biguna garritu, labean gero, ez da kosinatu, ez da ingoezer, ez? Testura ez da igarriko. Berez naiz eta kurruskari egon be, gero gainera ezetu ingo diez, edoiaz gaztakin, gero beruakin, beraz, ez jaku interesatzen besta asko frigitzia. Beraz, hau itxandan bitartian, nik hau garbitxukot eta orea egingo. Oso ondo. Hori da. Lehenko astean Bruselasko asatxoak egin zen ez, Patri? Bai. Nik izteri, hor, bakizu, Bruselas dela Europar Batasuneko handago, nola da, sedea, o... Bai. Europar Batasuna handago, ez, Bruselas. Ta jendeak esango du, ez? Segati dago Bruselan. Segati dago. Izan alda, Europan erdialdean ero dagoelako, ez? Bai, danoi urbile torten jakulako, ez? Ez, asko simpleagoa da. Segatik. 50. Hamarkadan, Europar Batasuna orduan zeuden, Alemania, Frantzia, Italia, Herbereak, Luxemburgo eta Belgika, ez? Bai. Eta ezekiten nun aukeratu. Orduan hartu eta erabaki zuten. Bezeari hartuko dugu, eta, a ber, zein da lehenengo... Sosketa bat? Zein da, lehenengo herria, zein da? Eta ez da Alemania, Alemania, inglesez, nola da? Germany. Eta alemanez, Deutschland, dekidi. Orduan, zein da lehenengoa? Belgika. Belgium. Belgium, eta esan zuten, Frantzian, Paris, atzean geratzen zan, Italian, Roma oso atzean geratzen zan, eta esan zuten, Belgika. Adjudicado para el señor. Taka. Eta horrela... Beraz, batzutan, zerrendako lehena izatea, ez? Baina, gauzat, joder, zuk uste duzu, ez, indutela zerbait, praktikotasuna bilatzen, gertua, erdialdean, segia da, ni lehenengo otu zitzaidana da, esango zuten, hemen dene gandik eskura dago, ez? Niretako, zure logikak, zentzua dauka, zigor. Besteak, hori, ez? Zureak, bai. Hori, gertutasunagatik. Gertutasunagatik. Orduan zeudena gainera esaten duzu, ez? Alemanian, Inglaterra, Frantzia, erdian dago. Betxu, Europar herrialdeko isa, ez danak, baina hiriburu danak, beti goten di herrialde erdixan. Isa danak. Isa danak. Batzuk ez, baina geixenak hori goten die. Hementxe, hau frigitzen, eta orduan ningu orea. Hementxe dauka, robotian ningu, eskuz beba inleike, baina honek itxe eskun lanakin, ez ditugu eskuak garbitxu bier. Beraz, hementxe doiaz, 300 gramo irin, ez da indar irina izan bier, ez da gozogintzako irina normala, garixana, ez da kilkerrana, ez da eskorpioarena. Ez duzulako probatu, asko hobetuko luke errezeta honek. Ez da zerrena, hementxe bebai, oliba olioa, eta, botako zau, nola ez? Gatza. Orduan, hementxe, heitxingo, eta hau egongo da, purtxo bat, dana batu arte, ez da? Dana batu arte 5 minutu. Gu etorriko gara, ze, Abiadura hor dara gurantzateatzen, horrek... Ez da tarat, Ez da tarat, Bota. 5 minututan etorriko gara, orea purtxo bat egin ja dagoenean, eta hau behitxu, frigitxuta dau, zingo duguna da, sua jeitxu. Eta gero, erretiratu. Hau da, ointxein dugun orea, baina honek laburpenian esan dutzut, egon birala, ordu bat pausatzen. Orduan, hau, pausatzen, eta, ekarri ditut. Normalian, errezta hau itxeko errezetan, ikusi dut, Italien itxe dituztela, 4 bola txikitxotan bere iztu. Lehen induzun guztia 4tan. Hori da. Orduan, egoten die, 2 bola zabalik oinarrixan, gero betegarria, eta gero beste 2 bola zabaltzen die, eta tapa bezala joaten die. Beraz, hola ningu. Atarako zien 2 orduan, ez? Lehen indugun ore guztiek 2 tarta atarako zien. Ez, bat.
Bat? Bai, bat eta 4 bola. 300 gramo irinetik 4 bolatxo. Ja, baina, batekin oinarrian doa? Ez bikin oinarrixan. Bi oinarrixan? Bai, bi finak oinarrixan eta bi... Bata bestean gainer? Bai. Holaxe da, italianan tarta carchiofi. Carchiofi. Eolan tradizionala ala itxena. Beto. Bai, hemen txe. Bitxia. Honek utziko itxugu osten, gero rikotakin eta parmesano gaztakin, hori, nahazteko. Bai. Eta honeia dauz, nik holan jango nitxuzke, Hoxe, honez, pensetan, gatzpixka botatzen badio, hoxe emango dio nik hori. Ero, Patri. Ze? Azaldu nola dan, da rikot, botako honan parmesano pixka gainetik. Bai, da, jango da, eta jungo holan jaten, eta ero gofre batzu jango ditu. Eta gero zezin apurtxo bat, eta... Etzan txartu egongo. Etzan, bat ere txartu egongo. Orduan, irin apurtxo bat, Bai. holan gutxi, hau, esan dakua. 2 bolatxotan, eta hasiko gara lusatzen. Eskuak, holan, garbixa dauzkat, da, orburuak egon azelako kosinatzen, eta ematen dago hor, ez dakit, kotxe bat ibilen azela konpontzen, baina ez. Bueno, nien beste notizio batekin dago, behin baino gehiotan, itzein dugu, ez? Hau, plentzin daun upategi borrazpikoa esan da, Crusoe Tresure. Tresure, bai. Tresure? Bai, hori da, oza, lurazpiko, upategia, ero. Bai. Bai, bakizue horre, azkenean, beraiek ardoa ez dute ekoizten, beraiek izutela, dula 10 urte, jakin nahi erosan horre duda zeukaten itxasoaren azpian erosea. Hor, inoiz jendea probatuta zeuden, aurkitu antzineko itxasontzi bat, urrazpian egon dana, botillak edarianak, ardoanak eta aurkitu, eta erateko modukoak egon, eta batzuk kalidad honekoak, ez? Hauek, duda hortik tiraka, montatu zuten duela 10 urte horre plentzian, upategi bat, eta izituztena, ardo ezberdinakan urrazpian sartu, eta ikusi itxasoak zerbait egiten dion, ero ez? Eta, ikusi duten, hasieran, zutela ematen berdinero geratzen zila, heltzen zila beste ardoa bezala, baina 6 hilabetetik aurrera hori gertzen zan. Bai, igertzen zala, hobekuntza bat, ero, zegoela aldaketa bat, eta horrekin jarraitu dute ardo ezberdinak eta sartzen, ez? Eta duela bat denboratxo bat, hasi zen ardo zuriekin, ze oin arte bakarrik beltzak eta sartzen zituzten, eta oin azkena da, antza, hasi die apardunekin. Baita. Apardunak igual ingotza, presioak eta ziur zerbait egiten diola. Lehenko eta behin, espero kortxua ondo itxita gotia, eta ondo zehan presioarekin bestela, ziko die kortxo pusketak handik egan. Igual horre igeritzen zabiz edo buzeatzen edo, da batean sorpresa. Bai, horrek agertuko ziren gainek aldean. Bueno, guk kortxoa nik beti ezagutu izan jo, kainabera guk egiten genituen gara batean. Guk ni pitasati bat. Gero horri, kortxua, botella baten kortxua, zulo batekin, gero horre txotx batekin presio egiteko txotx bat sartzen zen erdian, pita sartzen zen, zuk, arrantza egiten kainaberakin bakizu zelan den. Kainabera, bakizu kortxo bat daukala, segun ze sakoneran nahi duzun, egotea, arra. Hortaraino heltzenaz. Hori bai. Kortxo hori gaur egun saltzen dute, guk egiten genduna, botillako kortxo bat, zulo batei, handi pita pasatu eta gero txotx batekin, pum. Hori beti ezautut, eta kainabera batekin, eta guk karreterik ezken eukak, guk holan hartu bueltak eman eta bilduta eramaten gendun. Eta lehen, itzeiten egon gara, hemen irin ezberdinak, eta ez, honek, hauekin arrak, guretzako arrak direna, sisarekin indako irinak, guk sisareak harrapatzen genituen, eskailuak harrapatzeko eta amuarraiak harrapatzeko sisareak erabili izan ditu, beti juten genienan ximarra hortera, guretzako satza dela baratzean, ximarra altzeo eta dana goten zan. Oso glamuroso, eskuak zurean antzekoak geratzen ziren. Horrek hartuta gero. Marroiak, beltza zan marroia. Eta antxe jasota, bota. Bai, errezeta asaltzen apurtxo bat, hemen jarri ditut bi horeak oinarri bezala, eta hemen txenabil betegarrixa prestatzen orduan. Betegarrixak darama gaztanbera edo, rikota gaztakasunetan, 60 gramotxo bai eramango ditxu parmesano gaztana, batez be, saporia sakontzeko, baina gazta krematxu batekin edo gaztanberakin be laiko egongo zan, eta gero sartuko itxugu orburuak, horra gainera joango da, eta itxiengo. Gero izango da olixuakin margotu, eta lixo, eta hau,
beti izaten duguna. Parmesano gazta bat esposo aurkitzen, bitxu erronkarikako gazta bat, idiazabal gazta bat, mantxego bat, azkenean gazta ondu bat, jardixabana bada, edo behixana bada, berdin jaku zapore holan sakona baldin badauka. Bai, eta horrekin godu pixkat, gaztak hemen ingo du kola lana, itxasteko lana dana, bestela, kitxak eroin ditugunean, azkenean, itzein izan du, budinak, flan bat, arrautza eramaten dute, eta horrekin, hemen arrautza bota bagainioke, zapore aldetik gehiegi izan nabarituko, eta bai ingo luke olako, itxasteko lan bat. Hemen kasu honetan, nik uste dut gaztak urtu ingo die, eta gero, pixkat epeltzen danean ero horrek heldu ingo diola, bestela, izango da, jaiokorra. Gatzakin kontu zibili, azkenean honek orburuek gatza badaukie, eta gero parmesano haue bai, gatza pila bat emoten dutza. Orduan... Eta ez tozu probatu zelan dagoen, ez? Bai, orburu bat probatu eta... Bai. Eta gazitxu dau, bixi dau, baina ona, Ingau kontrastia... Bete garrixakin. Goxua, Haue bai holan. Ogi apurtxoarekin. Ogi pusketaten gainean. Bai, ez da? Alper, hau, honen lan gehi, Patri, Bai. Hau Alberto guztu ingo txian, eramateko zatitxo bat, lehen ez da, igual, astelenerako haber iraungo dauen, danik ez, astelenerako ez da bidago. Astelenerako? Aste bat. Aste artea da? Bai, gaur? Ez da handotzatez, ez? Eta zer dugu astelenean hone ba? Ingo izu bat berria, nik ingo izutik handen. Dauka astea oso okupatua, da gizon bat... Ez du, esa. Da gizon bat saritua. Txiloek sari bat izan du, Txekiar Errepublikan genuen programak, Txekiar gubernamentan partetik, handik hango turismo bulegoak saritua izan da Txiloe, eta, Alberto Madrilera. Zorionak zigor. Zigor da, azkenien arpegian agertzen da, tontuan egiten da hori, baina alma materra, gure gidaria, gure argia, gure dana, Alberto, eta berai esker funtzionatu du Txiloek eta Txurienek, beratzi urte amazki berakin, da zer esango du berataz, gauza hona besterik ezin ditut ditzegin berataz. Mutil. Soldatei gora, zaten hauen, nik. Agiriko nas pelota hemen egin eta egin hola borrola. Errezitik jarraitzen dugu, orduan ointxe izango da tapa iztiana. Eta hemen be bi ingo ditu. Bai, hemen bat itxeko bai aukeria errezetatetan irakurri dut danetatik. Batzuk bat jartzen dutzia eta beste batzuk bi. Hombre, horre zentzu gehiago duka, bat oinar, bi izatea, gero, mozten duzunean... Bai, ez? Oinarri trinko bat eta lodi bat izateko... Baina esangotzu gauza bat. Labian sartu duten alen. Bai, batekin. Ja, buena, bikin dau. Bingo izki. Bingo itxugu. Margotuko bolixuekin, eta segitxuan gauz, apur bat zerbitzatzera, eta, entxeladakin jatera. Horako plater kombinatu baten. Oso. Ikusten duzuen bezala, entxalada egin dut, errukulakin, sesinakin, tomate lehorra bai jarriotza, tipula morea, parmesanolan xafla batzuk, intxaurrak, apurtxo bat beti esaten dugun bezala, zaukoguna. Hiru behar izan dira, hiru buelta, ikusten da, trinkoa induzula bekoa. Batekin izango zen, bitan moztuta gongo zen. Hori da. Eta hemen txe, horako, tarta bat izango bazan bezala, tarta badata. Bai, kasiak, asuntan, gaur bai, gaur, hau postre moduan, ez? Eta hemen gure, alkatxofa tarta. Entzaladarekin. Egin ohoreak, mesedez, moztu zatitxoren bat. Moztu gotzu zure, bai. Moztu beldurgarik. Hau igual, osten utzi, eta lan eskuakin izango bazan bezala empanada bat edo, ez? Berua ere, oso nago. La bitxia, Boixua lan, ez da? Alkatxofakin, gaztakin, oso zuk zekarri oskuzu gaur. Ni, gofreak. Irina, zeona. Eta koloia marmolatu antzeko, zerbait atako da, baina gofreak. Ikusiko hauen. Niko ingo dudanai gofre deitzea larri izango da, orduan ingo ditugolako
opiltxo marmolatu batzuk, gofre ore batekin, eta errez, inkontatuko izu nola ingo, da lanean hasiko gara, denbora badoa eta. Arrautza irabiatu eta azukreautzarekin nahasiko du. Jarraian gurin urtua gehituko diogu, ondo nahasi, irina bota eta ondo nahasi ondoren, gero bitan banatuko du. Erdi batik kakao botako dio eta beste erdiari vainilla. Gero dena batuko du berriro eta oskailuan ordu erdiz utziko dugu. Sartagin bat zutan ipini eta ingo ditu serratan moztu gure gofre hori eta frigitzen joango minutu terdiero alde bakoitzetik eta ero txokolate beroarekin zerbitzatuko du. Perfecto. Tritrau. Orduan, txokolate beroakin bukatu danez, txokolate beroa Maria Bailuan berotzen gero egiteko. Oso ondo. Hemen txokolatea ero gurina urtuta daukat, eta oin, hori, esan dakoa, azukre hautzarekin hasiko dugu, gero gurina, eta ero irina, eta ero kakaua, eta bainia, eta horrekin nasiko du gutxi, eta marmolatua da berez geratuko dalako koloreak erdi nazita ero geratuko dialako. Abixau eskero, nik etxean alezeko bai badauka gofriak egiteko makinia. Askok eta igual etxean aukiko zue sandwichera edo sandwichak egiteko horre plantxak. Eta horrek batzutan aukitzen dituzte, molde desberdinak. Ekarri jendute horrekin? Bai, eta bata da, sandwicha egiteko. Hau da, moldeko ogia da hor bertan urtzeko urdai espikoa gazta edo jartze dotzasuna. Eta beste batzuk dauki olako molde batzuk jarteko bai gofrian itxurakin. Bitu. Bai, beraz, olakotan, ez dakit hori lan Belgikako tradizionala izango da, zehan, makina berezixak aukiko dituzte, baina, holan, zehose desberdina itxeko noixian behin? Urrengorako eskatuko dizuet. Oso no. Vale. Baina, eta inoiz erabili oso etxean gofre egiteko? Bai, erabili nahi behin. Bai, eta? Oso txartotara jaten. Baina nire errua izan zen, eh? Bale. Aurkitu nahi horrek errazetak gofre osasuntxuak. Eta gofre bat osasuntxua ezin naiz. Hemen baguzen bat azukreaz bota diogu. Zagatik. Pila bat! Nire teoria da, gehiago lehen gustatzen gaten, baitu, donuts osasuntxuak, hau ez dakiz osasuntxua. Eta gero eta gehiago naz, teoriagatik, behitu, zehose osasuntxua nahi dozunean, sagarra jan, laranja bat, banana bat, jogur bat, zehose osasuntxua, eta gofre bat nahi dozunean jan, noiz behinkakoa izan bidanez, hortan ez jan osasuntxua jan bidana, ez jan bost, jan bat. Jan bat noizian behin, eta ez da ez pasatzen. Baina bestela, geratuko zara, gofre osasuntxu hori jangozu, geratuko zara ondiokan, gofre tradizionalan... Faltan. Ez tozu... Da ez dago esetako balixo. Bueno, esan dakoa, naztu ditut hor gure arrautza, azukre hautzarekin, gero gurina urtuta bota diot, eta oin, irina eta hemendi lortutako oretik, hau bitan banatuko du. Ta bati, esan dakoa, kakao hautza eta besteri vainilla botako dio. Oso ondo. Eta orduan, bi zapore eta bi kolor izango jo. Oso ondo, bitu, nik egin gotzu berba kakauan jatorri xan, zelen pentsatzen zan, kakauan etxekotzia izan zala 3600 urte dela Mexikon. Baina 14 urten zi erinda ikerketa bat, herrialde desberdinekin, Hego Ameriketan eta beste herrialde batzutan. Bai. Eta zehaztu da, jatorri xa dauela Amazonasen, Perun eta Ekuadorreko hor mugen tartien. Beraz, 14 urte egin badago hor ikerketetan, eta Ekuadorreko barkatu, lehendakari izan Guillermo Lasok, presidentiak, horrek eman zotzen nolan arkeologuai, berak deskubritzu zaben arkeologuai eman zotan sari bat. Hori deskubritziagatik, zean, argitzu zitxun tresnak eta gauza desberdinak, kakaua nola alantzen zabien. Gero hortik esaten da, joen zala Ekuadorreko kostara, eta ordia Mexikora igozala. Beraz, lehengo aztarnak oinarte zauzenak topauta edo Mexikon zauzen, baina, antza Perun eta Ekuadorren artean hor Amazonasen dauela. Betxo. Beti, gauza berrizak da. Ekuadorreko txokolatiak badauka, ospia galanta hor Belgikara eta soiezenean, bertako txokolatia bebai goi mailakoa da, eta eurak bebai esaten daue. Beitu, hemengo txokolatia onena izeteko, behintzat Ekuadorrekoa auki dau 12%. Hemengo 12% Ekuadorreko kakaua. Beraz, ondiokan be, bada oso preziatua. Kakao hautza, vainilla, eta aleak eta ikusten dira, vainilla estraktu ona. Ero bestela, vainilla dar bat hartu, eta bere hasi guztiak ona barrura. Gero esango ez nun erosi dozun, ze niri hori interesaten jat, Zenik vainilla estraktu erabiltzen dut, baina, karo, beti aurkitzen dut industriala, orduan, enak isen
Aukera hori bezagola. Badaude holango zotegi batzuk, Durangon batek dauka, eta bestela, interneten bete aurkitzen da arazoi gabe. Oso, no? Hau izango zen, bainiakin, hau izango zen zuria. Zuria, esan dezagun, gure marmol hontan, eta marmola behar dugu baita iluna, ez? Marmola izateko, orduan. Hemen kakaoarekin naztuko du beste erdia, eta ero hor, eta ez dugu ondo nazten badu, dana batuko zaigu, eta marmolatua izateko zerbait izan behar da hori, ikusi behar direla. Bi kolore, ez? Bata argixa, bestia iluna da, horrek nire gustatzen gatpiat bizkotxuak eta marmolatu edienean, ez? Igual, kanpoti dana marroixak, baina zabaltze itxuzu, eta hor, agertzen da, hor zebran kolori izango bazan bezala holan marrak nahaztuta da, oso politxe izaten da. Bai, nire gustatzen jat. Hori, begitatik bai sartzen den zerbait, goxua izango dala badakigu, gofreak. Hori ziur. Baina, gero gainera, begitatik sartzen bazaigu, areta hobe. Hori da. Eta zigora hauzu, gomendatzen duzu, merixendatzeko, gozaltzeko, postrerako, otordu baten, bazkaltzeko, afaltzeko, nos. Edo zein orduetan. Bai, ezkenik entzu teoria bat, hemen gidoian daukatela, ez dut asko sinisten, baina esaten da txokolatia gabetan ez dala gomendatzen. Nik teoria hori ez dut jarraitzen, nik afaltzeko, afalostian beti, holako txokolate puxketa bat gustatzen jatia. Eta asteburutan, postri egoten badabe, ez jat importa zuri, besta ez? Nik bazkaldu eta afaldu da gero, beti txokolatia. Beti bixetan. Beti. Hori da nire postria. Euneko... 60-tik 80 bitartik biltzen ez. Bioio. Bai, hastian arabera. Hastian arabera. Hori da ez, Hoizak tableta batek zuri zenbat iraitu dutzu niri aste bat. Hainbeste? Bai. Atal bat, 7 egun, 2 pertsona gara, karo, zuk umia dukoztuta. Umia atal txikia iriste zai, oso txikia. Horrek, nik gero txurro batian jarri dut, eta oskaiura doa, eta hau izango zen emaitza, frogatu egin ditugu, espada, ez ginen fidatzen gehiegi. Marmolatua. Txokolate aldera gehiago. Baina hori, hemen komenigarria gutxi nazte, ez? Eta orduan hemen, oliba olio pixka bat, ero gurinarekin ero nahi duzuena, nik oliba tanta gotako dut. Eta esan dakoa, fin moztuko ditut, eta ingo ditugu olako opiltxo batzu moduan ero. Ez ditugu lodiak, ez ditugu ingo, ero nahi izan eskero lodiak denbora gehiago, eta ez delako frena izan eskero, zapaldu gailu horrekin. Bai, eskarratu bat ditxeko. Azkenean desberdintasuna bakarri da formian eta azukre horreitan. Baina egisa da, gofriak dauzkala karratutxuako lan barrura, eta hor gero, hemen jarrikotzazun txokolatia hor karratutxotan sartzen data. Hemen gainetik jongo da, Gero ingo du ogiarekin iten da momenan, ra. Kakaoa gabian, ez jatian arrazoia, da kakaoak azkenean daukalako kafeina eta teobrobina, eta ondorioz, deskantxua, alda izan apurtxo bat txarraua, eta bauki oheratzeko lan, zaitasuna. Zaten nuen nik, atzo, beratziak eta laurdenetan ja lone hon. Txokolatia zan orduan, Umiek zer orduan joaten dira, ba? Behatzietan. Eta zu beratziak eta laurden? Atzetik. Zen bidixa. Zua? Ni beratzietan ondekan... Zer? Guzazpiterrietan afaltzen gauz. Zazpiterrietan? Zazpiterrietan, ni sortzira ja oso berandu da gure txia. Frantzesak emote oso esuek? Ni gaitzi zeiretan, ni hortan benetan oso europearra naiz. Nik ez daukat inungo arazoek, arratzaldeko zeiterria zazpiretan afaltzeko ez daukat inungo arazoek. Ez? Osea, daukat, nik kontua da zeiretatik. Zazpiterria sortzirak hartza, jaten nagola. Ja. Jaten nao denbora guztian etxean nao, zerbait prestatzen da jaten nao denbora guztian. Orduan, nahiago eta afaldu. Eta ja, bestela egiten du gero doble. Ja. Patri, denbora juten ez dugu. Hauei, hori, pare bat minutu alde bat, buelta, beste pare bat, eta ero, txokolate beroa, gainetik bota? Tajan. Baita. Zigorrei usten diote 3 minutu, eta azten da hemen esperimentatzen. Forma desberdinak egiten da. Forma desberdinak, gero mauka batean sartu dut oine indakoa, eta besteak hemen, eta, kontua da, pila bat inditu dala. Denei txokolatea botako digula. Patri lehen esan dit, txokolatea botako zaiola, bai ero, bai. Hori da garrantzitsuena, bai. Txokolate gabe, bestela txokolate hartuko du bakarrik,
Edo lan txokolatia da, hau txurro bat izango esan. Bitxo. Hone... Ze hona, zelako... Hau da lizunkeria. Jo. Betxu gaina kotxiek eta dana itzen da bore oiuka atzati. Olatu egiten digute. Hemen dauzkazue gure gofre marmolatuak txokolate beroarekin. Zein aukeratuko toi? Nahi duzu, no? Txikixen hartuko, te bitu. Horre berua dauz, Oe, berua. Bueno, oto. Oso ondo, nire hau igurtzi diazuela zure txokolatea, jango. Zona. Txokolatea, azukrea, alde. Zeran ez da goxua. Edo honekin, bukaera ematen dugu gaurko egunai, bihar txorien hemen izango da, eta zuek ere, hor. Hori da, agur.